Gaur, Iruñako parlamentu aurrean bildu gara, Israelgo estatu sionista eta terroristaren genozidioa salatu eta Israel boikoteatzeko asmoz, urriaren 2an ikasle greba deituko dugula adierazteko. Izan ere, Israel Gazara sartzen ari da lurrez, eta palestinarren egoera asko larritu da. Horren aurrean, Israeli eta bere konplizei boikota egin behar diogu. Horrez gain, askatasunaren ontzidia erasotzen badute, greba egunez aurreratuko dugula adierazi nahi dugu. 70.000 hildakotik gora dira jada Israel Palestinan egiten ari den genozidioan, eta beste horren beste dira gosez hiltzen ari direnak. Gainera, laguntza humanitariorako dauden bide guztiak erasotzen eta mehatxatzen jarraitzen du Israelek. Zentzu horretan, Israelen izaera terrorista eta genozida seinalatu nahi dugu. Bada, hamarkada luzetako zapalkuntza eta apartheidaren ondoren argi ikusten dugu herri palestinarra desagerrarazteko hautua hartu dutela. Eta ez dela geldituko hura lortu arte, palestinarrak erailda edo leku aldatuta. Horregatik, Israelen suntsipena aldarrikatu behar dugu ikasleok. Hori baita, Palestinak bizirauteko duen aukera bakarra. Eta Israel zuritzen duten jarrera zein mezuak seinalatu behar ditugu. Baita, bi estatuen konponbidearen alde daudenak ere. Ari horri jarraiki, palestinarren resistentziaren defentsa irmoa egiten jarraitza ere badagokigu ikasleoi. Gaur-gaurkoz, Palestinar herria guztiz desagertu ez bada, palestinarrek estatu sionistaren aurka egindako borrokagatik izan da. Bestetik, Israelek bere biziraupenerako ezinbestekoak ditu mendebaldeko estatuen instituzio ezberdinen edo enpresen babesa eta sostengua. Euskal Herrian adibide asko eta asko ditugu. Harreman horien bitartez, estatu sionista diruz eta palestinarrak erailtzeko erabiltzen diren arma hornitzeaz gain, berau legitimatu eta normalizatzen dute euskal gizartearen artean. Baina gero eta garbiago dago, Israelgo estatuaren aurka egin nahi badugu, estatu genozidaren aurkako boikota bultzatu behar dugula. Horretara bidean, gure artean estatu sionistarekin konplizeak diren instituzio zein enpresak irmoki seinalatzeko probestuko dugu urriaren 2ko greba deialdia. Hauek Israelekin dituzten harremanak guztiz eten ditzaten. EHUren kasuan ikusi dugu ikasleon presioaren bidez harremanak etetea lor dezakegula. Beraz, orain gainontzeko enpresa eta instituzioak seinalatzen jarraitu behar dugu. Amaitzeko, askatasunaren ontzidiaren aldeko deialdi internazionalarekin bat egiten dugunez, datozen egunetako baten Israelek ontzidia blokeatzen badu, greba egunez aurreratzea behartuta ikusten gara. Guztiz onartezina baita laguntza humanitarioa erasotzea. Horren bestez, egoera hipotetiko horretan, Israelek ontzidia blokeatu eta hurrengo egunera aurreratuko genuke ikasle greba. Egoeraren larritasuna dela eta. Egoera larria da. Eta beraz, borrokatzea eta presionatzea dagokigu. Geldirik geratzea ez baita aukera bat. Horregatik guztiagatik, dei egiten diegu ikasleei urriaren 2ko ikasle greban parte hartzera, eta Israelen aurkako boikotera batzera. Boikota eta mobilizazioa ezinbestekoak dira. Israeli boikot, genozidioaren konplizei bakerik ez.